Gure gizartean, emakumeek erdiatzitako lorpenek gizartean aldaketa handia eragin dute. Asko aldatu dira emakumeek betetzen dituzten gizarte rolak gizartea aldatu egin da. Eta ikusezin ziren errealitateak agerian jarri dira. Hala ere, publizitateak interpretatu egiten ditu aldaketa horiek eta arketipo desberdinen bidez irudikatzen ditu emakumeak eta gizonak. Benetako realitatea eta gizartean izan den aldaketa islatzen ez dituzten bizitza estilo jakinetan emakumeek eta gizonek betetzen dituzten familiako zein gizarteko eginkizunak eta beren irudia estereotipatuz. Emakumeak dira publizitate arloko diskurtso narratiboaren ardatz nagusietako bat. Etengabe, beren helburu estrategikoetarako erabiltzen dituztenez, emakumeen irudi jakin bat sortu da. Emakumeak publizitate arloan duen irudia izenekoa. Publizitate iragarki batzuek ematen duten irudiak, esleitzen zaizkien rolek eta erabiltzen diren estereotipoek emakumeen ikuspegi sexista helarazten dute. Ikuspegi horrek eragin egiten digu eta berdintasunerako eredu eta idealen aurkakoa da. Publizitate agentziek gazteengan eragin handia duten diskurtso narratiboak sortzen dituzte. Diskurtso horiek gizarteratzeko moduan duten eraginak erantzukizun handiagoa eskatzen du. Konpromisoak hartu behar dira. Eta gizarteak markatzen dizkigun helburuak partekatu behar dira. Ekoizten diren edukietan, berdintasuna aplikatzeko eragile aktibo gisa jarduteak, abantailak eta posizionamendua ekarriko dizkigu. Agentzia batzuek dagoeneko hala egiten dute, berdintasunezko iragarki eredugarri eta oso eraginkorrekin. Berdintasuneranzko aldaketak erakusten dituzten edukiak prestatu behar ditugu. Emakumeen aniztasuna eta haien eginkizun eta lanbideen aniztasuna erakutsi behar dugu. Eta beste horren beste, gizonezkoekin ere. Eta hori egiteak abantailak besterik ez digo ekarriko. Sormena garai berrietara eta gizarteko errealitate berrira egokitzearen abantailak. Agentzia horiek posizionatuko dituzten abantaila bereizgarriak. Gizartean baloratuak izatearen abantailak. Gizarte aldaketak babesten dituzten iragarle eskatzearen abantailak. Publizitate arloan, hau egin daiteke. Reenamórate de la conducción. Durante tu vida perderás 3 juegos de llaves, 4 móviles, 7 calcetines y 6 semanas de sueño. Pero lo que no querrás perder es ni un diente más. Si llevas una prótesis parcial, casi se duplica la probabilidad de perder los dientes naturales que la sujetan. Nuevo Corega para parciales. Pablo se levantó, puso la lavadora y no se murió. Paco hizo un descubrimiento, lavar la ropa ya no es un sufrimiento. Caballeros, lavar con Puntomatic es tan fácil que hasta un hombre puede hacerlo. ¿Ves cómo no es para tanto? No tenéis ni que soltar el mando. Por el reparto igualitario del trabajo en casa. Edo, hau egiten ere, jarrai dezakegu. Cada día me siento como una detective de manchas, buscándolas, pretratándolas. ¿Te ayudamos? Te presentamos el nuevo Calia Vanish Oxy-Action Intelligence, el buscador de manchas. Una mujer se mira en el espejo 10 veces al día para ver qué ha cambiado y qué no. En Olay creemos que cada día es una oportunidad para mostrar tu mejor versión. Como marca número 1 en el mundo, nuestro compromiso es crear la gama de productos más avanzada. Creemos que si puedes impresionar a la mujer del espejo, lo habrás conseguido todo. Now, bedroom. And...
Gizarteko errealitate berria erakustea eta berdintasunez aurrera egitea zure esku ere badago. Izan ere, aurrean dugun gizartearekin konexio handiagoa duten iragarkiak egitea, berez goranzko balio bat da.